Argazki kamera digitalen agerpena dela eta 21. mende hasieratik gisa erabat desagertuta egon ostean, argazkilaritza analogikoa, hau da, karretiekin eta argazki kamera, era honetako argazki kamerarekin egin dana, gorakada bat dabil izaten azkenengo urtietan. Eta horren adibide, Kodak etxeak, Kodak enpresak, joan dan udazkenian bota eben txiua. Eta txi horrek esaten eben, azken urtietan 35 milimetroko karretien eskarixak izan dauen estandari aurre inalizateko, jende geixau kontratauko ebella. Eta hortik, datozen minutuetan izpide izango ditugunak gurian be, igartzen da analogikoaren gorakada hori, eta zer dau gorakada horren atzian? Hau irakutziko banotzu, jakin osoak esaten zer dan? Bueno, garai bateko, ez dakit, karreti o diapositibak egiten like. Karretia, garai bateko karretia. Erabili dozuzuk inoiz? Ez. Itxien ikusi jutu lan batzuk, baina ez da erabiltzen. Zuk argazkiak ataratzeko orduan digitala erabiltzen duzu? Mobile, bai. Hau irakusten badutzut, badakitzu zer dan? Bai. Bai, badaki zer dan. Zer da? Argazkiak ataratako karretiak. Zenba denpora da, holako bat ez duzun erabiltzen? Ama urte egon. Hori da. Ze oin zela ataratzen dituzu? Oin telefonuakin. Eta lehen hau, zelakoa zen argazkiak karretiekin eta ataratian, argi... Kako gehiago hasien. Obiak zian. Bai. Normalen mugikorrakin atatzen ditu eta baina bai atatzen ditut argazki. Analogikoakin argazki kamera... Analogikoakin ez, mugikorrakin. Mugikorrakin ataratzen dituzu. Eta ez dakit ikusten duzu, zeure inguruan badabilela jentia, berrez karretiak eta hartzen, berrez eta horretara bueltatzen? Bai, Instagram eta baita ikusten da, jendea lehengo gauzata buelta dela. Gaur egun telefonuakin eta zeinkez 10.000 argazki, da gero aukeratu hobetuen geratu dena. Da hor barriz, eta hor geratzen da, zertu inbiauzu, errebelau, eta gero gaizki urtean badau, suerte txarra. Horretxekin aurrera, ez da? Hori da. Hoi baina bueltan datozela berrez honei. Ez dut sekula entzun, baina bueno, raro itxejat. Bai. Bai, zebestia, bueno, kalidade aldetiketan nik idearik bestakat. Segurazki, hobi izango da. Argazki makina batzuk dauz oso kalidade hondikoak. Eta igual horretxik izango da, baina bestela, komodu bestia da, asko haintzik. Nik hau irakusten badutzut, badakitzu zer dan? Zer da? 35 milimetrotako karrete bat. Eta zuk hori dakitzu erabiltzen dozulako edo entzun dozulako? Erabiltzen dut eta, erabiltzen ikasi dut ointara gutxi. Bai. Aurretik zela ataratzen zeben arrazi? Italian dana. Eta oin analogikora pasau zela? Analogikona pasadores bai, igual apurat moda hori dagoelako sare sozialetan etot. Bai, ez dakit. Karretiak egiten duen luka gustatzen bat. Hori da arrazoia edo? Bai, hori da arrazoia. Alde handixa dau batekin atara edo bestekin atara? Bai, karretiak ataratzea da justo beste esperientzia diferente bat. Zuk ez dakitu zezagitzen ataratzen orduan, pentsatzera derrigotzen dut zen nahi duzun inkuadro eta argazkian nazun atara. Eta gero ja revelatzen duzunean ga honetako Parisak zabaltzea moduan argazkiak ikustea. Arze urten den eta zerrez. Entzun berri dugu argazkilaritza analogikoan aldeko apostoin jauen pertsona baten kasua. Baina hori, argazkilaritza analogikoan gorakada argazki dendetan be, igarri daue. Zenbat laino beltz, esarkada bat behar duzu baina kiratxa jasan ezina da. Bakarrik zaude, bere zuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean, sebe zuloan. Jone Albeniz eta Jone Andueza, Debadaz proiekteko argazkilaritza bitxope, zeuek igarri dozue argazkilaritza analogikoan gorakada hori igarri dozue, noiztik igarri dozue, ze jente etortzen da analogikoan galdezka edo? Bai, asko egarri dugu azken aldixan, ez dakit azkenengo 2 urtietan. Eta egisa etortzen den jende gehiena, igual jende gaztia dela, ez? 18, 25 urte bitxarteako jendia, ez? Jende asko etortzen da, asko igual kamara zarbatekin. Bere gurasui hartutako kamaratik, eta zu hau dokat etxian, autopo etxian. Eta ikusi dut ja, karretia dagoela beste, eta jende nagusitza bino gehiago, ez? Jende gaztia asko igual. Bai, egisa esan jende nagusitza... Noiz binka etortzen da, edo badare batzuk ez da bela laga, gutxi batzuk ez da bela laga hor... Beti gondia lan analogikoa. Beti gondia horrekin, baina oso gutxi. Bai, eta gero gisa bai, igual jendeak hartu dela itxuria, horik, kamera zaharrak martxan jarri, edo asko bai erabilita botatzeko kamarak erosten dozkue, asko igual
kuadrillakoak oporretara bai aztelako, viaje ematen bida belako, eta asko juergarako. Eta esatik igo da, esatik komentatzen duzu, etorten dianean analogikoaz galdezka edo. Bueno, tendentziak, ez? Nik uste batez be igual Instagram erabiltzaileak edo sare sozialetan, ez? Pixkat ibiltzen dan jendea, modan jarri da, nik esango nean pixkat horti datorrela, ez? Bai, nik uste bai. Osa, danien bezala, erropetan bezala, eta danien bezala pixkat modak joan eta etorritzen di, urtietan ziar egizia esan bai eragondala igual ez abandono eta guztiz, baina oso baztertuta. Eta hori bai, sare sozialak, Instagram, asko ikusten da orduan. Analogikoko lana. Eta, bueno, tiroi asko dauka. Zeuei eta enkarguetan eta zeuei egin duzun lanetan eta badakotzu itxuri analogiko erabiltzeko eskatzen dutzu gehiago? Hombre, eskatu ez duzku eskatzen. Baina guri asko gustatzen jako eta betitzen dugu lan digitalian, baina normalian beti iraten dugu karrete bat edo bi, igual eskontzetara, ez dana disparatzen dugu kamera digitalekin, gero eruaten dugu kamera analogiko bat eta pare bat 3 karrete botatzen ditugu eta beti garen mozino horrekin. De hecho, beti goten gazain, ez? Lehenengo digital danak sartzen ditugu, ikusten ditugu dana, eta beti dugu bonus hori. Abertzetara dune karretian. Honek dakarrena da, urtietan zela alde batera itxitzen egondan, zerbitzu aldetipe, ez dela garai baten dauen aukeria, ez dagoela eskaintzia, ez eskari xaunditza dau, baina eskaintzia ez hainbeste zeharrazo dakarre honek edo zertan igarri dozu zuek? Bueno, hor bai, sektore horrek asko sufridu zeben eta laboratorio askok oso gaizki pasau zeben, asko kitxin zeben, ze, eren infraestruktura dana da zeuken, hortara, analogikoara, laboratorioan zentrauta, orduan digitala sartu zanela bum, kolpera, eta asko itxi behar izan zeben, eta berriro bueltau danean, laboratorio gehienak, lehen baldin bat zeben ez dakit, egun laboratorio zatearen, oin igualdare 5. Eta 5 horietatik digitala edo analogiko ondo lantzen da benak, dare 2. Karretiak eta nahikoa badauz, edo zorbe entzun dugu, ez da? Kosta egin dela. Gu ontsa bertan karrete barik gare dendan, eta udan bebai, 3 hilabete egon ginean. Bai, estok falta kristona dago, kristona. Bai. Eskatzen dugunean laboratorioa be, esaten duzko, baduzko, baina egun aldotzut, 12 karrete. Eta batzutan horritzen du, igual astian ziar 3 dei, eta gaur 12, eta pertsona desberdinak hartu baldin botzu, lortu dugu eta 16. Eta ja, argazkilari ikuspuntu batetik, ez da? Argazkilaritza analogikoa eta argazkilaritza digitala. Ze alde dauz, bixen artean, argazki aterateko orduan bertan, eta ze aholku, emungo zotzen, analogikora salto ikegura dauen horri. Berdin atareten di argazki digitalak eta analogikoak? Ez. Aldaketia igual ritmuan bebai dago, ritmuan, norberan, digitala igual da, askoz be, ez dugu esango alo loko, ze hasiera baten digitala sartu zanean, gaizki sartu zan ideietako bat hori zen zan. Super ondo. Digitala sartu da, jazta, da merkia, da erreza eta dauka kalidade asko. Jendeai hori sartu jakon buruan. Eta horra zizien truño pila bat irtetzen. Jendeak itxe zeban askarretara, pentsatzeketara, eta gero kalidadea horrakua da. Desberdintasuna bai dago pixkat, ritmo hortan, ez? Argazkia pentsau inbidiala, ez da? Aurretik. Bai, askoz motelagoa da, argazki ateratzerako orduan, igual bariatzen dago, ez? Gu dauzko kamera automatikoak digitalak, ez? Zu esan nahi behar parametroak eta neurtzen, eta dauzko beste batzuk guztiz manualak dienak, orduan hori parametroak eta neurtu behar ditzuzu, askoz... Askok enfoke manuala dauke. Hori, enfokia manuala da, askoz lentuagoa da, bai, beste argazkilaritza bestera batera bizitzeko, ez? Bizitzen dozu edo... Argazki bakoitza igual balore gehiago bezala ematen. Aholkua, aholkua edo pizkatxo bat advertentzia bezala edo esatia gero dirua kostabe jatzu, karretia erosterakoan dirua gazta dozu, gero argazkiak ondo edo gaizki irten berdin balio dau, oran berdin ordaindu biozu, oran, aholkua lasai hartu, hasieran igual
sorpresa txarrak aukiko itxuzu, prozesu hortan beha ikasi itxen da, ez? Igual askotan digitalak emio gehiago ikasten da, ez? Igual gehiago pentsatzen duzu eta esaten duzu, jo, hau zaitik ez jaten gaizki, jo, ez que tenan flashbarik edo tal, edo... Batez be, eragite dutzulako, bueno, poltsikoan bebai, eta... Eta, bueno, jende animatzea, ez dakit, analogikoa probatzera oso politxa dela, eta ez dakit, eruan aldotzula bebai, gogoa eukitzera zuk rebelatzen ikasteko, edo ez dakit nire gauza, ez?